Kaixo, txorin eta rock, asteleen berri bat dugu hemen, aste berri baten hasiera, eta bakitzu astelenetan, gozoak ekarte ditugula, dultziak, postreak, merixendak gozariak. Gaurkoan, nik ekarri dut, osagai pila bat ditxun errezta bat, zigort, maiukisak, izango da olako katilutxo bat, kopatxo bat, nun aukiko da olako gaztatarta bat, kramble bat, eta marru gixenekin indako konpota. Eta zeizen jarriko digo holan saltzeko modoko pomposo bat, holan. Gaztatarta gazia marrubiekin. Parkatu. Astelen gozoak. Astelen gozoetan gazia nola? Gazi gozoa sartu jozoko. Gazi gozoa jarriko dugu. Gazi gozoa izango da, azkenean, feta gazta erabilikot, eta feta gaztak bauka holan puntu gazi bat. Eta, egia da, ikutu bitxia matotzala, eta nik uste gustauko jatzuela. Oso ondo. Nik aurreatu nizuen, Patri, ingo dudala, olako, mendira eramaten dudan barratxo energetikoa, azkenean izango da banana plum cake bat, dela olako bananakin indako bizkotxo eze bat, esan dezagun, oso zaporetsua, eta bentan gozoa geratzen dana, egiten erreza, eta misterioik ez daukana, gaurko lehen errezeta bezala. Ez dauka misteriorik, misterio bakarra da, osagai honek danak etxien aukitzia. Beraz, nondik norakoa? Holaxe. Feta gazta, kopor baten sardexka batekin ondo desegin gau, gero gazta krematxua, panela, laranja baten birrindura eta esnegainakin nahasi, eta osgailuan gorde. Urrak txikitu ingo ditugu eta arbendol irinakin da azugriekin nahasi. Gero gurina laukitxo txikitan gehitxu eta eskuekin nahasi, arearen testura lortu arte. 15 minutuan erreko 180 gradutara, eta azkenik marrobixak azukriakin, kanelakin eta laranja baten azalakin 15 minutuan kozinauko konpota bihurtu arte. Da azkenik katilotxo batzutan oinarrixan gazta nahazketa jarriko, gainean konpota eta amaitzeko kramblea. Beraz, esan dakua, gazi gozoa, orduan, hortarako egin gau. Hementxe daukat feta gazta 100 gramo, eta hau ingo bolan sardexka batekin zapaldu. Gaur egun, eixa da lehen gaztatartaketa, itzen ziela, hori gazta krematxuekin, eta, hori izaten zen basikua, baina hori pila bat ikusten die. Roquefort gaztarekin, Idiazabal gaztarekin, da holan, gazta gazi eta zaporetsuekin, indartsuekin. Orduan, hortik, zaporia hortik joango da, ez da gazi gozoa izango lan oso berezi xabe. Betiko, egia esan, guk hemen ezautu bi gaztatarte ezautzen ditu Euskal Herrian gehien batez, lehen garai batean iten zana, gotza izaten zana, eta beti normalean fruita gorri ero marmela, olako marmela batekin juten zana, eta arek egia esan, zaporea zerena zeukan, bagainean jartzen genizion fruitu gorriena, zen normalean gazta krematxo besterik ezitzaion botatzen, eta gazta krematxo honek zapore gehiagia ez zeukan, ez? Orduan, testura oso krematxoa eta hori, gero, segun zema gelatina botatzen zenion, trinkoagoa ero ez, baina zaporea gehien bat zan hori. Eta gero, labean erretakoa, horietan ja jendea, azizan, gehiago botatzen dira, gazta urdinak eta holan zaporea eta emateko, ez? Horre badaukat gazta zaporea, eta hain dezakegu, gaur ingo moduan, hotz bat, beste gazta ikutu bat emana, ez? Holako gazta zaporea izan dezaten, baina hauetan, lehenko astean hitz egiten genduena, ez? Angulan eta inguruan, zen zaporea daukate? Olibana eta paratxuriarena, baina gazta tarta honi, espadigu gero gainerako lan ezer botatzen, berak probatzen duzu eta gaztak egin ez dauke, zapore, honek bai. Haukiko dau gazta ikutu apurtxo bat, da honek be, azkenean, 100 gramo gazta, eta gero die, esne gaina, 130, eta hau 300, orduan, honek pila bat leguntzen dago zaporia. Beraz, ez abe gauza deigarri bat olan. Oso ondo, deigarria da, Akoruñako denda batek erabili duen marketing kampaina. Hau da. Jendeak, imaginazio ematen dio, Hor, duela, Europar Batasuna nola, von der Leyerrek esan zuen, nola etxean eukin behar zuten Europar guztiek, kit bat, 3 egun irauteko, ez dakizer, bizirauteko, gozotegi honek, bere eskaparatean, kartela jarri du. Ez ahaztu zure bizirauteko kitean, gure gazta tarta ipintzea. Uste du ingo batzu baina? Ze normalean olako batean, nik olako bat izango beharko nuke, ero etxean, nahi badut izan, bada espada zerbait eukiteko, ze izango ditut. Konserbak izango ditut musikak, zerbait gozoa nahi badut, turroiak eta izango ditut horrek iraute dutela,
urte batetik bestera, eta zue badakizue, ziasko gabonetako turroia hor daukazu etxian, oain di bueltaka, eta olako, ez da, txokolatinak, kontzerban sartutako edozein fruta, olako, bat. Ez duzu, gaztatarta bat sartuko, non esnekiak, arrautzak eta erabili ditugun, eta espada olako bat, artifizialki egindakoak daudenak, ze Japonian olakoak ikusi genizituen, Basque cheesecake jartzen zuen, eta paketeetan saltzen zituzten olako txampona sartzeko makinetan. Orduan zein da euren trukua edo? Oie, bai modutela, are gazta gutxi izango duela, arrautza izango duela, hautzean danadakoa, gaur egun gozogintzar, nola da, artifizialean erabiltzen diren, osagaiak erabiltzen dituzte, eta orduan horrek ez dauka inongo arriskurik. Olako gaztatarta bat, bai, suposatu dut denda honerako gaztatarta, ez. Ja. Nik hori, nipa espada, enuk erabiliko. Nik uste dut gaztatarta hau be, honek, hau da egunean jateko, momentuan jateko, hementxe. Panela, ezer. Zu pentsau hau, etxean egiten dozu, eta bi egun iraungo zituela uste duzu. Nik uste dut zer lehen hau jendiak jango zauen. Horregatik. Jakin da hori daukazula hor, akabo. Eta gazta tarta honek, gazi gozoak, haukiko daue bai, ikutu zitriko bat. Vale. Da, hori ba, laranja baten birrindura horan apurtxo bat, eta panela. Vale, oso, no? Bai, honek gero, egia da, gero kramblean eta konpotan bai, inbidogula denbora, baina egia da, txian daukotzunean bisita, eta ez dozunean nahi, zehozolan oso komplikau haitia, bitxo hau, gaztan nahazten dozu, gero, gaieta batzuk gainetik birrindu, eta fruta, konpota biharrian horan, fruta satitxo batzuk gainetik jarri, eta 5 minutuan, baugatzu, postre bat, guk gure etxean gazta krematxua askotan izaten dugu, eta gure, ekiri, gazta krematxua, urdai azpiko egoziarekin, ogitartekoan ero gozaltzeko, pilo bat gustatzen zaio. Izokin ketua ere jartzen badiu gazta krematxuarekin, pilo bat. Orduan etxean, esan dezagun, beti oskailuan badago. Erosketak egiten ditu danean, bada gauza bat, oskailua begiratzen dut, gurina, marmelada, arrautzak, gazta krematxua, ez da, apuntatu egiten dut. Gazta krematxua. Bartzen dut, gazta krematxu pixkat, esne gaina, azukrea, irabiagailuekin egiten duzu olako krema da, zuk esan duzuna. Edalontzi batean, fruta pusketa batzuk gainean, pusketak ez dala kozinatu gabe, zezer gabe, hor bota, gaieta pixka bat mamurtu, eta postre askar eta goxo bat, momentu batean egiten duzu, inungo komplikazio gabe, eta ez duzu, ez gelatina behar, zezer, etxean daukasunakin eitea badagola, inungo buruko minik gabe. Gero ingo duan plunkeika moduan, hori, seguru erabiliko ikuduan osai guztiak etxean dauzkazula. Eta horre gainera interesgarriak izaten die, die errezetak itxeozula nahasi eta laberatu. Hau, nahasi dugu, ontxe oskaiura eraman bidugu, eta txaportxo bat, proba dutela. Egia da, ez daukala holan gozo puntu haundixa be, 40 gramo sartu ditxu eta azukriana, gero azukria sartu gau konpotan eta kramblean, baina holan oso fin dauela. Beraz, etxinetako lan, perfecto daude bai, koiarakadaka jateko. Ontxe nator. Baina hor Patrik esan duena pixkat, ez? Batzutan, jokatu behar da postre batean, gero, beste osai batzuekin batera joan behar da, kasu honetan bezala, konpota bat aldamenean horrekin jokatu. Dena ingo nuke, gaztatarta gozoa, marmelada gozoa, kramblea gozoa, gozoegiak eratu alzaigu. Horakoetan, askotan jolastu aldugu, eta frutari bera, marmelada datin behar badu, azukrerik ez da gehitu. Azukrea, frutak bera daukan azukrearekin, nahikoa izango zen, ezer bota gabe, besteak azukrea eramaten badu. Azkenean, kramblea, oin egingo duguna, eta hainbat egin ditugu. Atxori, batzuk kramblea ez hainbat egin ditugu. Normalen egin ditugu, oinarri bat, olako, erretilu bat, hortan fruta jarri, eta gero gainean kramblea edo kurruskaria dan geruza hau. Normalen itxen dela, fruitu lehorrekin, olako irin batekin edo, gurinakin, holan testura aretsua egon, eta gero kurruskari eta da labatik. Kauz honetan, irina holan normala biharrian, almendra irina sartukot, eta gero, berdin, azukria, gurina, sesamo apurtxoa bai jarrikotzat, eta gustatzen zaila. Horra guan sartzen duzuenan sesamo hasiai bere zapore berezi hori egia esan oso ondo dadola. Gazta kontuetan ari ganotan, bakizu ni gazta lehiaketa batean baino gehiagotan hori Idiazabal gaztatan. Egia da bitu, hori bakarrik Idiazabal gazta lehiaketetara bakarrik joan izan naiz, eta hor, truko batzuk badaude, ez? Hori hartzailekin bereekin hitz egiten duzu, eta nik askotan galdetzen dietu,
Eta zuen nola aukeratzen duzue lehiaketara, ez? Ona, ordizira, ze gazta ekarri, zezuk, osorik entrenatu behar duzu gazta hori, ez dakizu irekitzen duzuenean, hor bakizu, Idiazabalen, pauta batzu jarraitu behar dira, ez? Aldala, begibak izan behar ditu, tamaino batekoak, arrozale tamainokoak begitxoak izan behar ditu, era bat leuna izan behar da, kolorea, ez da izan, beraiek gazta aurkezten dutena, ez dakite barrutik nola dagoen. Gazta hori konkretuki ez, baina nik imaginatzot sorta berdinean atarako dituztela gazta desberdinak eta horrek bai. Baina saboreak horre zango die zerbait. Saborea ia jakingo dute sorta horkoak dena berdina direla. Baina gertatu alzaie bat hartu eta gero, barruan, honet deitzen diete kabernak ero, kriston zuloak, ez, kobasuloak izatea, hartu eta pitxadura bat zaio barrutik gero, eta hor fermentazioan zuloa handia inda, eta orduan, baina puntuazioa jetxingo zan. Naiz eta saborean, zuk sorta horretako aprobatu duzun bezain gozoa egon, puntuazioa jetxingo da. Eta hor, irabazten duenak azkenean dira, gazta perfektuak izan behar dute. Ez da bakarri zaporea. Perfektuak izan behar dute, denean. Orduan, eurek ez dakite. Eta hor, zuek gazta bat erostera zoaztenean, ez Idiazabala. Aurrena osagaiak ikusi, ez? Aldala, jakin kalitatezko produktuak erabiltzen direla, eta gero, gehigarririk ez izatea, ze azkenean gazta batek zer izan behar du? Esnea, gatza eta gatzakia. Beste zer ez, badaude batzuk, non belarrak botatzen dizkieten, espezia bota aldizkiete, boilurra bota aldiote, hori bai. Piperantza eta olako hau bai, baina... Hori da, baina bestela osagai bezala, ez izatea ezer. Esnea, gatza, gatzakia, besterik ez dute behar. Gero, hor, esate dute, ikustea zeu nolako den pustuta dauden, berantza sartuta baldin badaude, horrek ere pista bat ematen dizu, nola da, kanpoko itxura nahi eta nahi ez, batzutan gertatu alda, itxura oso eskasa duen, guri ikusi ditu batzuk, kanpotik ikuste dituzula da esatuz, gazta hau nola aurkeztu dute. Eta gero igual zoragarri egon, baina, balen esaten nuena, ez? Zuk olako txapelketa batean, gazte irabazlea nahi duzu. Ez digu balio bat zoragarri munduko gazta onena izan dana, baina agian egon dira txapelketa horretan beste bi horren onak zeudela, baina kanpotik ere itxuraz ondo zeudela. Kompetentzia hain handixa danean, zuk 10-ekoa nahi duzu, eta azkenean, perfekzioan bila, soiaz. Bai. Hor, hori, esan dakoa. Kontua da, garrantzitsua dela, erosizaz zuen gustuko gaztak, aldala esne gordinanako beak, pasterizatua barik, gero bakizue behiana... Ardun basauz behintzat, igual pasterizatua bai. Nik horren nahi sartuko ze medikua ez naiz, baina lagun bat badauka pediatra eta esaten du, batzutan entzute duzu, aurdun dauden batzuk eta esaten du. Ematen du, gaixori daudela, baina ni horren nahi sartuko, hor, zenik etxea etortzen zaizkita, zelan nahi duzu, lehena izozgailuan sartu, fenomeno, sartuko dizut, ondo kozinatuta nahi dut, urdai azpikoa ez du nahi, hobeto, nietako gehiago. Hobeto, lasai, ni jango du dena, ez da problemari. Orduan, horren nahi sartuko, olako kontuetan, baina, hor, eta guztua, badakizue, ardiarena ero hauntzana bada gazta fuerte hauak izango dira, gero behianak, eta gaur egun badauzkagu, oso ohikoak hemen inguruan lehen duela urte batzuk ia ezinezkoa esana, bufaloarenak. Mozzarellak eta gero eta ohikoa dira, bertan ere, badaude mozzarella bertako bufaloen esnearekin egiten duten jendenak. Ikusi genitxun zuketanik. Bai, hori, jatetxea ez aparte, baina badao enpresa bat ere egiten dituztena. Bai, eta zaten zula, hori ere badao, eta gazta kontuetan, zorionez, guztua bakoitzak berea, baina jangazta, eta alba da emengoa. Eta jangazta, eta gero pro izue, egia da, adibidez, baten batek esango dau. Ezken dira hauntz gaztak ez jagustaten ze fuerteiak pentsatzen gara, baina hauntz gazta badauz, hauntz gazta freskuak. Eta horrek ez dauka zer ikusi xa, gu jaten dugun hau ruloarekin, ez dauka zer ikusi xa, ardiesneak bebai oso ezberdina dauz, hori, azkenean, onduak, baina hauntz gazta onduak zoragarria dira, gero eta hauntz gazta gehiago jaten dut, baina oso interesgarria da, digestiboa dira beste baino, eta jogurrak eta bebai, oitxu gara, eta egia da, hor suerte daukagu, haitxitxe juten danean Pirinotara, badauka beraien borda ondoan badago hauntz jogurra egiten duen ekoizle bat, eta ekartzen digu, kajakada bat dira, 24 jogur, eta basatzen du, gaur egita zera, jogurra postre. Postria, jogurra hori bukatu arte, jogurra izaten da, eta egia esan gure txikiek oso gustora jaten dute, eta etxera bizitan etorrien lagunan umeak ere. Zer da, jogurra?
eta listo. naturala eta gustua jaten, ez diet esaten ez. Zerana, ze batzuk, hasi geze, hauntzana da, ez da izan. Zer da, jogurra, jan, jazta. Da, gustatu matzu, no, eta listo. Hemen, kramlea ingo, orduan, betxu. Naziko, azukria, hementxe almendra irina, eta honek urrak, txikitu ditugunak, Vale. eta ontxe gehitxuko hau, eskuak initzen da, Gurina, are, ez? Hori da. Are Gurina, itxuran. apur bat hotza bazauen. Hobeto, baina, bakezu, berua data. Eguraldia da, bueno. Bai, sasoian sasoikoa inbidau. Bai, a ber, igerilikua martxan dago, a ber, no zeiten duten, da, ondo gonzan hor programa bat itea igerilikutik, bai, zuzendariak eskatu du, hemen igerileku bat itea, baina aldala, karo, jakin da hemengo negua nolakoa diren, ba, hoxe, klimatizatua, mesedez, aukeran, eta... Bai. Zer? Ez lagun batek erosi zauela mobia kargateko da holan, saltza ituzte olako pantaiatxo batzuk karratutxuak eguzki indarrakin, eta, bueno, mobia kargatzeko apurtxo bat. Eta, karo, baina, beretxian eguzkia ez ematen, da gaira martxoan erosi zauen, eta, bueno, ba... Txarto juegakon aventuria. Baina, bueno, horrek argitasunakin, egia da gutxia egiten dutela, baina argitasunakin ja kargatzen dute zerbait, ez? Egia da, ez dala eguzkia behar. Kadiz baten edo Norvegian, orduan, bueno, hor kontuan izan bizu bai, nun bizizaren. Eguzki orduak ere garrantzitsua den zerbait bada. Bai, nik lagun badokat, juntzala, olako hanbadago Norvegian iten den lasterketa bat, non zure trineotik tirak azujun behar duzun, ez da, 500 kilometro eroidia. Baina zen, ez da, 500 kilometro? Bai, zema denbora baina? Ba, gelditzen, ez da izan badan, azte betero ematen dizute, eta olako emat, baina, aventura bat, Patri. Bai, izango da, bai. Niri neuri gogorra baiten zait batzuetan jutea herri baten barrutik dendak edo ikusten. Baizera. Bueno, horre, segun... Janari elikadura dendak edo izaten badie, ez. Nekatu iten aiz, herrietan gehiago nekatzen nahi. Horrek delikatesen dendak eta hor da... Bai, baina biek uste ditut eta listo. Ya está, ya gehiago ez gero espertu iten aiz, ja behar dut apuxat airia eta... Adinean kontua egiten, ez. Baina, bueno, egia da, nekatu iten da. Persona batek aldetan gora eta ere biltzen, egun baten froga egiten du. Jarri genduen GPS-a, eta 9 kilometro ingen ituen goizerdi baten, bueltakata, esaten zu, herri bat ikusten, gustora, herri politia zan, oso gustua, baina 9 kilometro dia, Durangoti zorrotzara diela, isorretan, aporkatu. Bai, azkenean, turismoak, bueno, hori bauka. Ez, lekuko janarixa bisitau eta asko ibili. Hementxe kramlea, labien sartuko 15 minutuan. Eta bitxartian ingo, konpota. Oso ondo. Bueno, gozo kontu eta sari garen ondan, gizu batzuek, azukrearekin, indize glusemikoa altu daukaten jakiekin eta kontuzibili behar dutela, eta badaude beste jaki batzuk laguntzen dutenak hori geisten, ez? Gure odolean daukagun azukre maila geisten laguntzen duten, daude, modu artifizialak eta naturalak. Eta nik enekien hortarako ona direla olibak. Olibak jaten baitu eta aukeran beltzak hobeak omen dira, horrekin gure azukre maila, odoleko azukre maila doitzen laguntzen digu. Olibak, Bai, eta nik badakit lagun badaukat gatzarekin, tensio bajua daukala, eta ematen dionean beti horako jetxialdi batero, hartu eta olibak eskatzen ditu. Eta olibak badira, zerbait kasia, baina olibak da berai hobekien juten zaiona. Eta olibak, olibo koipe onak izateaz gain, badaukate propietate horiek ero, ez? Eta, nik banekin gatzandako geisten zitzaionean, tensio geiste zitzaionean olibak ondo iten ziotela, baina ere badakit, azukrea pasatu direnantzako, erolan kontu zibili behar dutenentzako, oliba jatea ondo iten dira. Eta aukeran, beltzak berdea baino, zebagizu azkenean, berdeak lehenago jasotzen direla, eta nutriente eta propiedade gehiago euskate, beltzak berdea baino. Horrek baina, azukria doitzen bai, baina horrek gasixak eta batzutan bai egoten die, Zeintzuk? Olibak eta. Olibak, bai, bueno. Ez askonek kontrakoa. Gazigozo, hori da. Gazigozo. Hor, egongo da, ez, olibekin egindako... Postre bat, ez que pentsatzen nabien da, nik ez dut ezagutzen. Bai. Bitxia, Taki, bitxia da gaur egungo gastronomian inguruan dagoen mundu guztia, hau da. Gaur egun, lehen jaki bat gozoa egon behar zan. Bai. Ez? Gaur egun ja da,
egon behar da gozoa eta gainera izan behar da sare sozialetan zintzilikatzeko moduko argazkikoa izan behar da. No, ez da zetan be bai. Nik hori alkarrizketa bat ikusi naben adurizena, eta berak esaten, ez da usetan gozoa izan bihar, zehose transmititu bihotzu, kontzeptu bat transmititu, da olako edanik. Olako igual goima ego jatetxe baten bai, baina nik bikotia eskaintzen motza zehose, goxu ez da gola da, esaten dutza da, zau kontzeptu bat da, ez dakit nora bidoi kostetan, Baina, honek, kasetari gastronomikoek honi izema jarri diote. Bai. Lubrikatutako janaria. Zer da lubrikatutako janaria? Hau da, gaur egun, hamburguesa guztiak eta izan behar dute olako gazta urtzu bat gainetik erortzen zaiola, olako saltza bat jariokorrekoa. Kroketa bat egiten dugu, eta irekitzen dugu, eta barrua erdi likidoa egon behar du, ez? Bai. Gero, patata tortilla bat erakusten digute, eta gordina, handana jariokorrekoa, eta oso melatxua, eta dana. Horrek asko saltzen dago. Bai, oso likidoa, kakotxen artean dana, eta, bueno, hor, esan da, ez? Hau nundi da, torren, segati dan gaur egon da, ia da, bueno, ero kurruzkaria, baita, bestaldera joan da, legunean ingen duen makaia bakin moduen, ez? Zenbat irudik uste ditugun bideo algor, crunch, gazta gainerrea, ogi birrindu eta, baina gero barrukoa oso jariokorrekoa, oso biguna, ez? Eta hau, esaten dut, hau nundi datorren, bai, izan alda agian batzu esatu dute, Ferran Adrian kulpa. Hor, 80. hamarkadan, esferifikazioak eta asmatu zituen berak. Zer errogiko koitxauak. Kulka, zerbait esateatik, baina irudi hori, Patri, zure oso gorringo bat ikusten duzunean, ja, hor, eskualdu behar zaizu, ze hor zoaz gorringoa irikitzea, eta ikusteko... Ez ikusteko gustatzen jatelako, da gorringoa mundu zoi gustatzen jakolako. Baina irudia gustatzen da. Eta saporia. Ni gustatzen hori, baina saporia hartu eta jariten dut, ez dut mosten erditik. Nik juten dut, apurtu egiten dut, ogiarekin txof, ero sardeskarekin, baina gaur egun ze irudi, hori oso irudi ohikoa da, hartu, eta sardeska batekin olaban batekin, gorringoari olanin, eta hori ikuste horrela, Ordan begitatik sartu behar zaigu baita, eta normala da, ze begitatik sartzen dana egia da, hautik errezau sartuko dala. Bai, hori egisa da. Ordan, honek izen bajarri diote, bitxia da izena. Lubrikantea. Lubrikatutako janaria. Bai, hau da, likido, lirdinga eta mota guztitako sustantzia bigunez betetako, osageiez betetako janariari erreferentzia egiten dio. Apuntatu duzu, Ni bestela berriz ezin du bota holan, esaten dana de tiron. Jo, baina bai, egia da, nik batzuk ikuste ditu dala, arrasaten badau, holan, hamburguesa denda bat, nun jartze dituzten gainera, horre bai, igual, galleta krema larrox batekin gainetik, eta holan, itxuraz, ematen dauela, hori zuk esagozuna, lubrikatutako janariak, baina nik betzaten dut, hori ez da ona egon behar. Ja. Ez da izati, baina... Beti, pentsau izan dut? Ez dakit. Honena da, janariako zua gotea argi dago, itxurak garrantzia handia daukala, baina gaur egun ere egia da, bizi garela irudiaren sasoian gaude. Balen garai batean, eskuko telefonoak ero geneuzkanak deitzeko bakarri balio zuten, gaur egun argazkia bideoak eta gainera, gaur hemen oin grabatzen badu nik zerbait zuzenean estatu batuetan ero Japonian dauen nire lagun Inigok momentuan ikusi dezake nik hemendik bidaltzen diona, segundu batera, eta, pentsatzen zuen legunien artikulu bat irakurtzen, nola zan antzina, Espainiar bere itxasotik besterako koloniekin nola, mezuak eta nola iristen ziren. Esaten zuten, kasurik goberenean 3 hilabetetara iristen ziren. Pentsau. Hor Manilara zerbait bidaltzen zutenean batzutan 2 urte iraun alzuen. Laostana aurdun nago eta lastanak eskutitza jasotzen zuenerako, hortzak zeuzkan semiak. Ordan pentsa, ze... Gaur egun ez daukau pasentzein beste, nik uste dut. Baina nik? Ja, askotan bebai, WhatsAppetik wasabizolan mesu bat bidaltzen da, bakarrik tik bat adagertzen gatzu da, bigarrenan zaizauz. Pazientzia kontu bebai. Bai, eta denak dana da, askar, dena da 6 minutuan, bideoak oso laburra behar dira, jenteak ez du irauten minutu bateko ezer ikusten. Ez zara akordatzen interneta etxietara eta heldu zanean?
motela zan, da argazki bat edo abesti bat geisten, bueno, emoten zinuen lan zure denboria. Gaur egun 30 segundu baino gehiago badie, ja. Pentsa, gure Jontxu horre onda, bideo bat deskargatu nahian, pazientzia aldiga, eta 15 segundu onda, itxoten horre ekusteko bideo hori. Pentsau, hementxe gure konpotak, hementxe jarraitzen dau, marru gixak, maiuk gixak, laranja, jarri dugu laranja sala, kanela, anis txinatarra bebai aldozue, jarri hiltze batzuk, holan espeziatu gure bodozue, eta azukria. Hau, konpotatzen utziko dugu, labeko izema geratzen dako, 6-7 minutu, eta bueltan izango gara, dana prestatzera. Oso, no? Oinarria, krematxua. Vale. Hemen txaukau, konpota, epeltzen edo, ikusten duzue, zera garatzen da marru gisa. Hau bai holan, espan nahi dugu bizitza komplikau da azukria bota edo azukria esain beste, nire gustatzen gat marru gisak. Holan, laukitan moztu, ospina purtsu bat eta azukria purtsu bat, denbora zutzi eta hor, ataratzen jakien zuku dana, horren berdina, baina apurtxo bat bizkortua. Eta errezaldera egin da, hartu eta marrui marmelada bat. Bai. Marrui marmelada botatzen dizu, nire masustana, onartzen du masusta marmelada oso salea naizela, horrekin, oraindik eta errezago eta goxua emaitza ezberdina, baina hori da. Eta hemen ordena, bale, derrigorrezkoa da, gaztazpian, hau gainean, ero berdin du, ez? Berdin da. Dana hotza egoten bada, aldozu aukeratu, baina nire bestera gustatzen gata hau oinarrixan da. Azkenean, jogurra izango bazan bezala, nik jogurra frutakin eta fruitu lehorrekin jaten dut askotan. Orduan normalia fruta oinarrixan jaten dut. Baina, geruzak. Hor gure etxean egia da, oso konpota egiten duen, ama goitura duga konpota esente iteko, eta gero jogurrarekin gozaltzeko askotan jaten du. Sobratu eta konpota hori, ardoakin egiten du, ardo pixkatekin eta hori, eta erori geratzen da hor karamelizatua geratzen da, eta hori zoragarri geratzen da jogur batekin, eta zapori azkenean, jogurra bekei egiez, konpotaren gehien bat. Hori da, eta bai, hau, nahiko leuna da, baina azkenean gogoratu feta gazta jarri dotzagulago tartian, eta hemen txaugu azukria haukau kanela, bertan bebai sesamoa, beraz, izango da bitxia. Esan behar duzu, ez orduan jasoko duzu ez zuen hauan horrelako zapore estanda ikusgarri ban non oroitzapenera etorriko zaizkizue hori saltzen dute, hori egia da, ikusten dituzu. Zu marketing kutxillo bat edo ingozu. Ikusten dituzu batzuk lan inglesa, da nola hitz egiten dute, esaten hori gionizatua dago. Ze ona, hori zerbait horre izan du norbaitek hori prestatu diona eta irakurtzen ari da bestaldean jartzen ari di. Ero hemen pingani eta esatzen ze batzutan entzuten dozu eta esaten zu. Eta gainera zukona dituzu. Bai. Batzuk auki habilidadia hori naturalki atarateko. Baita ere, hori da, ona diela izango dira. Hori da. Guk esaten dugu, simpleagoa gara. Ze ona dagoen, hau zoragarri dago, zapore gozoa daude benetan. Hementxe kramblea, honek emangotza ikutu kurruskaria, eta, holaxe, gazta tarta gazigozo nahiko azkarra, ez? Lehena Ferran Adrea aipatu dugu, dekonstruzioa, berak egin zuen bere patata tortilla, azkenean egin zuen, patata tortilla batean doa duten osagaiak, kopa batean, gero apar batekin da holan izan zen, eta, osagaiak denak ziren berdinak, baina, dekonstruzioan, beste itxura bat eman, ez? Eta gero menda, hortuan beti badaukagunez, jarriko txagaputxo bat. Oso, honek emango di ikutu fresko bat, gero holan tartean sartuta geratuko zaizkiun belartxo batzuk ere, ze mendak badauka hortarako ere errestasuna, hori egiteko habilidadia badauka mendak. Habilidadia da errestasuna bai, beste hortuko belarrak jateko, Zeri aukitzen ditut belar usaintxuak holan danak jardinera baten, eta menda etorten danean, agur, benu eta jan, menda. Hementxe... barra itxia tokaten jatia. Gure tarta gazigozo azkarra, maiukisekin eta kramlearekin. Eta koiara batekin, jateko. Hemen, gaur erreza daukagu denak hartzeko. Gaur bai. Ego lehenko gunean lagunekin joan nintzen olako erretik batera, eta goxua eskatuan. Guk eskatuan gaina dana elkar banatzeko. 7 lagun ginen da 5 tarta aukeratu genitxun.
Hau bai dago goxoa, oso goxoa dago. Oso goxoa. Bai. Eta nik, betxo, eske marrubia da mendabe hartu dut, eta hor... Baina, hola, nikutu gazi gozua eta... Bai. Oso na. Da, bueno, lagun batzuk, bakarrik gaineko esne gaina hartzen zabien. Danik, a ber, neska, barruraino sartuko jaria. Mesedez. Eta holan, apurtxo bat, bizkotxo apurtxo bat, ez, gozo gie krema apurtxo bat, danara ekartu behar. Eta honetan berdin, nolako postieta... Barruraino? Geruzo danak. Bai. Nik ingo dudanean ez. Nik ingo dudanean, bakarra jango zue, eta hori, geruza batean doan, plunkeika. Gaurkoan bukaera emango diogu, guk Martin Berezatekin egiten genituen finanziarren bizkotxoen oinarri berdinekoa egiten genuen gaur ingoen bizkotxo plumcake hau. Eta banana plumcakea hau ateratzen zen, gero kafearekin eta ateratzen zen, baina egia da, ez duzuela beharko ezer hau jateko, ze benetan xamurra oso ezea da, eta goxo-goxoa errez jaten dana, eta egiteko modua erreza, horrela. Bananak laukitxotan moztu eta sartagin batean gurin pixkatekin zu bizean salteatu. Estiko jarraka bat bota, minutu bat salteatzen utzi eta gorde. Gopor batean gurina eta azukrea utza gatz pixka batekin arrotu eta pixkanaka arrautzak banan-banan gehitu. Jarraian, irina eta altzagarria gehitu, ondo nahasi, gero bananak gehitu, ondo nahasi, labeko erretili batean sartu eta 50 minutuz 180 gradutara labean erre. Atera, ostu eta jan. Ordan ja, bueno, hemen banana hasi naiz ja mozten, pusketa neukan hor, ze beste pusketa jan indit norbaitek. Eta presakin gabiz, ze aldezek eneko atxanean baskaria dauka gaur. Eta... horregatik ez da Emilio hor jaten da. Gaur bai kompromiso omen dauka. Bai. Orduan esan dakoa, nik ingo dana da hemen, sarteia berotzen daukat. Hau behar dut, bizi-bizian, gero igoko diot, gurin pixkat botako diot, eta hemen ingo juguna da, banana itxusi hoiek etxean dauzkazuenak eta hola pixkat belztuta eta daudenak, hoiek erzeta ontarako erabili, eta hoiek esan dako, ingo duna, laukitxotan, moztu, gero egia esan hemen, minutu bat, izango ditu holan salteatzen, eta puskatuko dira, eta hoiek izango dira, honi zapore emango diona. Azkenengoz postrea hori nuenan, Patri, paskatu, nuena bananaik eneukan horren beste, eta erdia bananak, eta beste erdia datiak. Azukrea jetxinion, azukre gutxio gotanion. Zamion, ze bestela datiek, azukria bauki, baina ezetasena ematerakoan, azkenean, plunkeiak auka hori, ezetasuna eta, ziur ondo geratuko zala, baina nik gauza bat esan bitut txarto gabizena egiten. Ero ondo. A ber, gu gara gaizki egiten dugunak hori? Bai. Errez da honen jatorria da Erresuma Batuan. Eta bertan ez da plumkeika existitzen, beraz, pound cake esaten jako, Frantzian 4 quarts tarta, eta hau azkenean, erresa da ulertzeko, ze osagaien laurdenekin itxen dira. Hau da, 250 gramo hau, irina, azukrea, gurina eta arrautzak. Bakoitza laurdenetan. Eta, Erresuma Batuan pound cake, eta Italian eta Penintsulan, plum, ulertu da, plum jarri da, plum cake. Vale. Baina baliokotzat. Bai, gaur egun ja baliokotzat, eta ja holan esatezako, baina berez hori, da pound cakeeko hitzetik eratorritako holan. Eta esan nahi baduka pound cake inglesezko cake da pastela, baina pound da pixua, poundak, hanen bakitzu kiloak eta ez daukiela. Bai. Hori. Kiloko pastela, gutxi gora era. Hori da. Eta orduan, osagai bakoitzak dauka, bere laurdena. Irina, arrautzak, gurina eta azukria. Azukria. Beira. Horregatxik. Eta lau laurden horrekin, pound bat. Inoiz etzairete hobera joango zerbait berria jakin gabe. Hori da. Alatabe, gaur egun, eta lehen bai, gauza desberdin jagotan den jakon, likoriak, frutak, honek esela esaten dira, konfidatutakoak eta holakoak, gaur egun zigorrek bai, bananakin egingo dau, beraz, hori zuek libre izan. Ezkenean bizkotxuak bezala, zapore pila batekoa dauz. Nik hau esan, mendira da holan joaten garenerako, ero zerbait luzea behar dudanean, honek egiten ditugun raidak egune pare batekoak eta horren mendikoak, horietako lasterketako egia da, oso ezea da, eta jateko hauetan, lehorra geratzen da, eta zerbait jatea zaila izaten da, orduan, hau, bizkotxoa horretarako
oso ondo doa gaina, bueno, azukrea dauka, banana beraiek azukrea daukate, potasio daukate, oso interesgarria kirola egiteko. Eta alde hortatik, oso kompletuan zerbait, etxean egin aldu zuena, eta besteak osoa dagoelako, ez? Kirolarako ez, ezer, jatearren, kafes neon batekin, bustita. Hori da, goxua. Erresuma batuan bai, hauka jatorrixa Elizabeth Davisek. Bai. Eta Elizabeth Davis, barkatu, ez Davis. Eta Elizabeth Davis izan zen Erresuma Batuko idazle gastronomiko oso famatua. Eta, beratzatorren, goi mailako famili batetik. Vale. Eta orduan gaztetan pila bat bidaiatu zauen. Gero konturatu zen, Bigarren Mundu Gerrak eragin zauenean, bere herrialdiai zelako txirotasuna eman zotzan, ez? Eta orduan hasi ziren olako janarixan eta elikaduran, razionamenduak eta egiten. Orduan, berak ezaukan olako arazorik, ze familia dirutxu baten bizi zan, baina ikusten zaren jendiak eta herrixan ze jaten zaren. Orduan, burutu jakon, sukadalitzan liburuak itxia, errezetak. Behintzatolan osagai xumiekin, errezeta dotoriak itxeko. Baina jendiai esotzan bere errezetak engantzatzen, baina ez horrek arrakasta benetan zaukana da, berak zela idazten zauen. Ze poesia erabiltzen zuen idazteko garaian. Hori da, ze artista zan idazle bezala, eta gainera kontatzen zitzun, adibidez, Egipton zela Niloko, itxasontzi bat hartu lan Nilo ibaitik, eta bertan jaten zitzun menuak. Edo Indiara joan eta merkatuanan egoten ziren espeziak, eta tarteka, errezeta ardian, horre gauzak idazten zitzun, da orduan, jendia iguzaten galkon, ze apurtxo bat, literatura, ez? Osea, literatura, berak idazten zuen, ez? Bai, hori da. Errezetan tartian, hori da, orduan, jendiak esaten zaben, elikatu bai da, garrantzitsua da, baina, honekin be bai, hau elikatzia ere garrantzitsua da, ez? Hori da. Egia da batzuk daudela, irakurtzea bakarrik, nahiz eta errezeta nik padareba liburu dauzkat, gehiago dira da hori literatura, errezeta liburu ez, errezetak, simplea dira, baina gero idazteko modua daukatena, gero ze esaten duten hori benetan ikusgarria. Hemen, estia bota diot, hau, bere beroarekin utziko dut hor, ikusi zuen erdi konputa eginan. Etorten dugu estixan usaia, bai. Eta hemen ikusi gurina puntuan zegoen, pomada puntuan zegoen gurina, azukre hautzarekin, hori, eta ero pixkanaka, banaka, arrautzak gehitzen jungara. Bat gehitu diot, bigarrena, eta gero, behin hau arrotuta daukagunean, botako diogu hemen, irina eta altzagarri kimikoa. Ondo nahaziko ditugu, eta gero bananak hemen bota, eta labean da laro eta margradutan daukagu, eta bertan sartzea besterik ez daukagu honek, ikusi duzue, oso postre erreza, baina hemenetan emaitza ikusgarri geratzen dela. Hori bai. Gantzak eta azukrea dauzka, eta noizian ben jateko. Etxera ez tozu erongo, horan bultan. Ez dakit, bixarko txorieneko kaferako, edo. Ero aguantatuko aldu bihar arte honek. Zerak izu hau barrura sartzen badugu, hor garitatik pasa orduko, barrura ez da, sarrera ez da iritziko. Hortan estrategia auki bidazigor. Zein da estrategia? Ez eskaini. Holan pasa, eta... Ez, hemen gorde. Bale, ez eskaini, osea, guretzako. Hori da, guretzako gore. Erderatik hartutako txakurra arpegian jango du, horako mat... Zigora, ez da. Bai, Bueno, irina eta altzagarria, eta hauek nahaztera noa, eta gero, hemen sartuko ditut, gure banana salteatuak, izan aldiela bananak, zagarra, edozein, fruta, zuek ikusten duzuena, Oso ondo, eta gehiago da, lehen esan duguna ez, badau jendiak idazte itxula errezetak eta gero beste batzuk literatura idazten da bienak, eta badau sukaldaritzako liburu pila bat, nun ez dauen hitzik esaten errezeta batena. Edo igual liburu baten aurkitzen dituzu 4 edo 5 errezeta, baina gehien bada, janarixan inguruan berba itxen, ez? Da niri holako egoi pia gustatzen jat, badau bat, dala Zaporen entziklopedia, bai, oso politxa dana, eta zuk aurkitzen dituzu, osagaiak, nahi dozuna adiez, antxoa, zabaltze dozu antxoa, eta bera jartze dutzu, ze kombinazio lan aldozunein, baina ez kombinazioak errezetak, baizik eta, imaginau, antxoak madarixakin ondo joaten die. Eta da, zientzilari desberdinen liburu bat, eta da hori, Zaporen entziklopedia, eta hortan sartzen die, hori, nahasketa desberdinak. Eta ez liburu hori, benetan, polipolitxa da.
hor bada liburu bat, ez da izen zan, bat gomendatzen ikusi nuen egun baten sukaldari bat, Bai? eta dala, tipo bat dala, berez da, ez da izerran, berak, kimikoa, ez da izezintzielari da, baina da, tipo bat, bueno, da munduko gastronomia liburu garestiena, uste dut. Eta daulako zerbait, egiten dituen kombinazio guztiak eta ez da izer, eta oso zehatza eta zegatik dana saltzen omen du, eta zegatik egiten dan, nola egiten dan, eta oso interesgarria, pena da, ez du dala aurkitu, oraingoz bakarrik inglesez ikusi duela. Eta inglesea, my English is not very well, is very bad. Sentitzen dut, baina... Igual, leitzuriko dago euskarara. Bueno, bai, baita erderaz ere ulertuko nuke, eta frantzesez, egia da, gastronomia kontuak, frantzesez, niko ondo, esan dezaket, menperatzen ditu dala, irakurtzen baitut, hitz egiten baiate, bueno, polik hitz egin da bai. Eta kontua da, kontu kontariari garen hontan, gure plum keika, esan da, pum keika, horea, listo daukagula, hau, labera, sartuko dugu, esan dakoa, 180 gradu, 50 minutu. Eta horrelako, silikonazko erretilu batean sartu, ezkero, zer gertatu alda, niri sekula gertatu ezaian zerbait. Tik-tak, tik-tak. Hartu, barrurantza sartzen dela, eta gero hau atera da. Gainera, bitxia da, ze honek bauka... Heldulekoa dauka. Ja, askatu ingo zan da... Askatu inda, eraitzen bazu, betiko erretilu bat horiek metaleskoak, gurina eta irina eman, eta horietan, ez da, hau geratuko, baina egia esan, bueno, politxa dala geratu dala esan behar nuen, baina, bueno, politxa horrela hobeto, ez? Bueno, hau, inguna da. Horan, xerratan moztu, da hori eramentu zu, holan, aluminiozko paperian mendira? Hau, bilduta, hori paketetxotan. Gaur egun aluminio paperean ez, kontuatu naiz, ordu asko egiten ditugunean, aluminio papera ezetasunakin eta dana txigitu egiten dana, orduan eramatzen ditut, olako horre poltsatxo txikiak izostekoak. Bai. Horietan sartuta eramaten dut, eta horre gero behar dugunean, zabaldu, poltsa horiek gero gurekin bera, mesedez. Eta gainera berrera biltzen die geixena. Bai, horrek, bueno, holako kasutako. Eta hemen ikuste ikustu, nola banana pusketak eta hor dauden, sartuta, eta gure bizkotxo ezea, jan erraza, hementxe, momentu batean, gure banana pump keika. Pums eta pound eta plum arteko nasketa edo? Pound! Ja, berri bat asmatu ez mutil. Banana pastelo ezea. Hori da. Ta jazta. Kilokua. Ostras, kilokua bada razioa, Pixatzen da. Pixutzua da. Ze zaila da nizkuntza, menperatzea denak ezen ditu. Hau dau? Ez, apori gaina, eske. Bada un norbet bananak ez izkin gustatzen? Ezagutza ditxundik, Bai? Bai. Egia da, banana badala frutat. Esango nuke, ia mundu guzti. Bai, holan gozoa dala, da erresa jateko, baina, bueno, danetatik dau. Bai, eta hori, bananaz bagatzu gustatzen, zigorrek esan dagoena, sagarrak edo beste fruta bat sartu, eta listo. Eta gaziren bat nahi badozue da gozuakin holan ja geratu basarie beteta, bixar gurekin etorri martitzen adata, eta birrezta gazi goxo ekarrikotzu dugu. Hori da. Beraz, musikzek. Abiarte, agur.